Ezer ez alegina, utxa ezer ez alegina, etorkinara lanera heldu da. Kapitalismoa atzaparka, etorkinara lanera heldu da. Kapitalismo atzaparka, hau ez da berats pozaren Europa. Kontu hori dana gezurra da, aberastasuna bakar batzuentzat. Besteak pobre bizi bete behar, herriekiko elkartasuna. Mugak ezabatzean gatza, azken bidean ginen da gara. Etorkinak ginen da gara, Ameriketan Alemania. Afrikan edo agigan, Ameriketan Alemania. Afrikan edo agigan, oroi ditzagun gure erroak. Gaur Afrikatik datozonat, oroi ditzagun gure erroak. Gaur Afrikatik datozonat, Hilbetzaren 11an 40 etorkin inguru Libiatik abiatu ziren, Europan etorkizun duina lortzearren. 7 aste gerora, haietatik 33 hil egin ziren. Ezbehar honen berri izan nuen egun berean, Europako ordezkari politikoak immigrazioari ateak estuago isteko neurriak aztertzen aritu ziren. Hau ez da giara imagina, haiek amestutako ametsa. Hau ez da giara imagina, haiek amestutako ametsa. Mohamezali Abderrama, bizia bidean galdua. Mohamezali beste asko bezala, kapitalisten atzaparretan. Mohamezali beste asko bezala, kapitalisten atzaparretan. Egunero bizkarmina, egunero alegina. Egunero bizkarmina, egunero alegina. Utsa ezer ez alegina. Utsa ezer ez alegina. Etorkinara lanera heldu da. Kapitalismo atzaparka, etorkinara lanera heldu da. Kapitalismo atzaparka,